Adiskideak ikus dezagun nola zabiltzaten erreflexuz. Pantailan Kristinak goizero egiten duena ikusi eta entzun egingo dugu. Ahotsak baina hainbat aditz isildu egingo ditu. Isiluneak irauten duen bitartean, pantailan ahotsak esan beharko lukeen aditzaren partizipioa agertuko da. Zuen lana izango da aditzari aspektua jartzea eta ozenki esatea. Kristinaren iratzar gailuak goizeko sortzietan jotzen du. Kristina handik bos minutura jaikitzen da. Ondoren sukaldera joaten da. Eta gosaltzeko jakiak prestatzen ditu. Gosaria mai gainean uzten du eta bainugelara joaten da. Han bainuontziko txorrota irekitzen du ura berotzeko. ura bero bero dagoenean dutxatzen da. Dutxatu ondoren esnea berotzen du eta maian esertzen da gozaltzeko. Kristina, gutxi gora behera, bederatziak laurden gutxitan... ...irteten da etxetik bulegora joateko. Bederatziak aldera... ...iristen da bulegora. Argiak pizten ditu, soinean jaka badarama, erantzi eta etxekitokian, eskegitzen du. Hotz egiten duen egunetan, neguan batez ere, bero galioaren termostatuari eragiten dio. ordenagailua martxan jartzen du Ordenagailua kargatzen den bitartean alboan daukan telefonoa hartzen du eta belarrira eramaten du mezurik balego entzuteko. Mezurik baldin badago, paper batean ohartxo bat idazten du. Mezuak entzunda eta oharrak jasota, telefonoa bere lekuan ipintzen du. Susana bederatziak eta erdiak aldera agertzen da.